Gaurkoan kamera aurrean alarde publikoko kargu berriak dauzkagu, batetik danbor nagusi berria, Irati Amantegi eta berarekin batera bandako zuzendaria Mai Esan. Eta pixka bat, San Martzial giroan murgiltzeko, konta iguzue, 2 urteren ostean, 2 urteko etenaldiaren ostean, uste alduzue aurtengo San Martzialak bereziak izango aldirela. Bai, nik uste zalantzari gabe bereziak izango direla. Denok egon gara zai, eta ez bakarrik hori, uste guztiontzako izan direla oso urte zailak, eta tokatzen zaigula pixka disfrutatzea. Bai, dudari gabe. Primeran. Eta aurten aginte kargu bat beteko duzuen, lehenengo urtea imaginatzen dut izango dela, ez? Nolakoa izan da prozesua, zuek aurkeztu zenuten zuen burua, proposamena iritsi zaizuen, nola bizi izan zenuten? Nire kasuan bien arteko gauza bat, ez? Azkenean nire aurretik Jon Martinez egon da, urte luizez egon da ongi du ere kargoa, baina hori ez, aldaketa tokatzen zela, eta proposatu zidaten, nik ere nire burua aurreratu nuen, eta halako konsenso oso azkar batera iritsi ginen, eta ilusioz ez, baina hori, 2019an egin genuen kargo aldaketa, eta 2 urte eta gero estrenatzera, ez, broma ematen du, baina hala da, baina oso pozik. Nire kasuan ere antzeko, nik neukan gogoa izena emateko, baina egia esan, momentua iritsi zenean bildur pixka bat ere nabaritu nuen, ez, ostras, izena emango dut, baina elkarrekin hitz egin genuen Angeloketanik, eta aurrera jarraitu nuen, gero zozketa zatera nintzen, baina aurten bai. Karguan berriak zareten arren, aurretikan alardean desfilatutakoak zarete, ez dakit kontaia zuen pixka bat zein izan da zuen ibilbidea alardean, noiz hasi zineten, ze konpainiatan ibili zareten edo? Ni 12 urterekin hasi nintzen desfilatzen Landetxan. Ni Landetxakoa naiz, eta auzoan hasi nintzen txiribitoarekin. Oso pozik. Baina handikan bandara joan nintzen, ez azkenean musikariok deitzen gaitula uste dut, eta bandara joan nintzen lehenengo saxoarekin, gero tromboiarekin, gero kantinera atera nintzen Landetxan, oso urte polita hori ere, eta aurten hau probatzera, ez azkenean, aldugu, mugitu aldugu aukeratu, eta horrek ematen digu hori. Aukera hainbeste gauza probatzeko. Eta zure kasuan, Irati? Nire kasuan ere oso gaztetatik hasi nintzen, 13-14 urte nituela. Izeba hasieratik erabaki zuen desfilatzea, eta lehengusuaketanik adinberekoa garela, esan genuen eta zergatik ez, eta ez ziguten uzten, oso txikiak ginela, baina halako batean klasekide bat hor, Dani ama hurrengo urtean, gu ere hor. Bera hor dago, Xabi hor dago, eta gu ere. Eta hala izan zen, ez? Ama Xantelenen atera ginen lehenengo aldiz, txiribitoarekin ere bai. Eta gero danborradara ladu nintzen, bertan atera nintzen kantinera. Gero urte betean artilleriara joan nintzen, kuadrillako batan atera zelako kantinera, eta alarde honek hori dauka, ez? Aukera duzula, bertan ateratzea, aldatzea, eta aukera guztiak hor dauzkagula. Eta 2 urteko geldialdiaren ostean ez dakit asko kostatzen den berriro erritmoa hartzea eta martxan jartzea. Nola bizi izan duzu ezuek? Ez dakigu oso ondo nola joango diren gauzak, ez? Gure kasuan ekaineko larun batetan ensaioak dauzkagu geldian, ez daukagu oso argi, badakigu jendeak nahi duela, gogoa daukala, baina bildur pixka bat ere bai. Orduan, kostako da, edo ez, espero dugu ez, jendea animatzea eta denak ondo pasatzea. Bai, Eta erraxa iruditzen zaizue, horrelako jaiegun batean ardurazko kargu bat bete behar izatea, ez dakit hori, mundu guztia festa giroan dago, ondo pasatzeko gogoekin, erraxa da frentean egotea. Ez dakit, uste dut ez dakigula, ez oraindikan, nahi bat uztailaren batan erantzungo dizut, baina bai, dudari gabe desberdina izango da, ez, azkenean soldado zarenean, edo beste zerbaitetan ari zarenean, atera zaitezke, sartu zaitezke, lasaiago ibili zaitezke, ez. Eta uste dut aurten bai tokatuko zaigula, txukuntxeago egotea, baina era berean ez dut uste gutxiago disfrutatuko dugunik, baizik eta beste disfrutatzeko era bat diskurrituko dugula. Bai, guztiz ados nago horekin. Eta hori aipatu zu, ez, alardearen antolaketaren atzetikan badela lana, nola bizi izan duzu zuek lehenengo urte hau, eta ez dakit jada lan guztia aurreratua duzuen edo? Nik uste alardeak berak baduela bere errutina edo bere gurpila hartua, eta urteroko lan batzuk egin behar direla, baina lan gogorra dago atzetik, eta 2 urtean zehar egin izan dugu lan hori,
baina, bueno, uste dut merezi duela. Bai, eta uste dut hori ez dinamika hori badagoela, baina era berean bai konpainietan eta bai alardearen eraketan berean badagoela kriston lantaldea atzean, ez? Eta bueno, azkenean gu aurpegi hutsak besterik ez gara, ez? Talde potente badago gauzak ondo egiten dituena. Eta kontaidazu zuen esperientziaren arabera, zein da Irungo Jaien Barnean gehien gustatzen zaizuen momentu bat, edo biziki disfrutatzen duzuen une bat? Zaila da, Ez muta. Nik uste dut urtearen arabera asko aldatzen dela, ez? Urte bakoitzak, galdera hau, hori ez? Pentsatzerakoan urte bakoitzean memoria desberdin bat etortzen zait, ez? Urte batean hau gertatu zen, beste urte batean olakoa gertatu zen, ez? Dudari gabe bandarekin Eliza jaitsierak ikeragarri politak dira, ez? Musika zara, ez? Orain arte behintzat musikaren parte nintzen. Baina egia da, arratsaldeko bukaera hori ere niri ikeragarri gustatzen zaidala, ez? Hainbeste sentsazio eta bukatu da hori, ez dakit, oso polita da. Bai, egia da, Faginaren momentu hori, danborrada edo bandaren gertu edo bizit dugunok, oso bereziak direla une horiek, baina, eski momentu bakarra zaila daukeratzea, baina uste dut urtero polita izaten dela San Pedro egunean bandata danborradaren ensaioa, aurten urduriago egongo gara, eta ez dakit horren beste gozatzeko aukera izango dugu, baina, berezia da, errebista guztien ondotik konpaini guztietako kideak datoz, zalditeriakoak, artilleriakoak denak gaudean, eta San Martzial eguneko aurreko azken unetxo hori da, jai eguna iritsi aurretik. Primeran bikote eta elkarrizketarekin amaitzeko kontaidazu zer eskatzen diezue 2022ko festei? Ondo pasatzea, batez ere, ondo pasatzea, gozatzea eta gozaraztea gure ingurukoak ere bai. Bai, bat egiten dut. Eguraldi ona ondo pasatzea eta hori ez, uztailaren batean belarritik belarrirako irribarre batekin jaikitzea. Primeran bikote mila esker zuen hitzengatik. Zuei, eskerrik asko.